Galtzontzietan pila uste! Onde jaman zauezai! Zabezu etxekala! Zela nandu! Bueno, Juan. Tranquil, tío, o sea... Zabezu lagunikala. Zure gaixotasunari aurre egiteko modu bakarra... Gero maila bersoari... Zuretzako dago bersoari honena, claro. Antoni itzaizu gustatzen da broma bera da, oza, bera da honena. Zako, ez da? Maila lehen. Esan zen neska da, ez dut gustatzen. Maila lehen, gero bigarren amets. Baina hori frantsesa. Frantsesa. Gabatxu. Jon da aspaldion zure ondoan egon bersoari honena. Opa. Eta zein parte zuretan, badakizu. Kontuke. Jota, kriston kaini! Ni eskorbutuko txistularisik zen nintzen. Pillo bat idea. Kriston kaini! Jon Maia nora zoaz alto galant hori. Zaberrira Juan junda nahi badezu etorri. Zuk buruen dukezu zenbat jori. Zenbat txori kontuta histori. Txarra, burri. Zergatik ikutzen duzu beti txoritxoa. Hori da nire pala, nire kartutxoa. Baina ez zaizu luzatzen inoiz txorixoa. Hortako preste egon behar da gure lapikoa. Zerrigitzeko. Zita ni? Bai, ni. Venga, ritmo geixagaz, ibili bial, zap. Hola bio batera plazarikan plaza. Bata bestien atzetik en plan kaza. Lore naranjakin hau da kalabaza. Ilea ere duzu bastante gorria. Gorria, horrakoa da, gure ametzetako Euskal Herria. Ametsa egin dezu ta amets berria. Irakurri, le jornal, gara eta berria. Rapuntia, Sosa marzabizu nire kontrabertzotan. Baina ez da gertatzen kasu hau askotan. Ez behintzat gaurko txapelketa ontan. Irabazi liteke hori ukitzekotan. Hori esan nahi nuen zintzili duzuna. Zintzilik gauza askonik ditut laguna. Agian idea bat edo maitasuna. Zuk ez duzu ezaten ikusten duzuna. Esto metafora. Zumaia raili nabil, emoten kriston kaini. Hemen deskurritu dugula Euskadi kaini. Eta gitanuek la lengua kaini. Toma! La lengua kaini.
Personaje gehiago ezin da ipini. Berea beti txarra eta zurea ona. Ez mosqueau izen da la broma. Ara ze graziosoa putano bombona. Nire bertzuakin oske naiz en koma. Koma, punto eta koma, edo eta punto. Este mensaje dauzkazu adjunto. Hala ere bertzotan gabizku biok junto. Ez dut afirmatzen bakarrik pregunto. Hori ona. Oso zaila izan da horregin dedana. Karo hori eitea ondo ez una kaina. Zuk ere egin dezu hau pentsatzen lana. Aizu jo maia, oi serio, zenbat kana. Kana. Zukan bat zara edota txakurra. Edota txakurra. Ikusi aldera zubioien muturra. Zeinena. Orain erabili dozu imaginazio apurra. Baina ere ez dizut ematen beldurra. Egurra, bez, es que no pilla. Urra esango banu izango zanpoto. Aquí yo me lo guiso y yo me lo monto. Ez zuen ematen baina Juan Fundase koko. Hombre, uno es poto psicótico depresivo, pero no es tonto. Hobeto basetan dabe nire bertzuekin. Eta zure postura arraroiekin. Ala ere zuk ekin eta ekin. Horren ona zinenik nik aurrez ez nekin. Apuntatuko alzera gure txapelketan. Ondo esan duzu zuen ametzetan. Gure kutxo bat egin genezake bertan. Superbetan eta nindan hori kantetan. Ez que gaixik. Ba, lasai. Gaixak trinkatu biduzu. Ba. Junti eta rimak. Bizkat. Eta pioa rima da, salud. Ametzetan, Ameriketan, Horeretan, Bilbetan, Maietan, orduan, rimak. Kasiko. Zu tranquil, ondo goiez, baina zu txartu.